Hamarrak. Biharko hamarrak. Edo gaurko hamarrak. Edo atzoko hamarrak. Bai. Bihar, gaur eta atzo dimentsio berean daude. Esan dezaket bihar edo gaur edo atzo. Dimentsio berean daudelako. Denborak 3 dimentsio ditu. Espazioak bezala. Espazioak 3 dimentsio ditu eta horretan onarritzen da geometria guztia. Gizakiok badakigu hori, baina denborak ere 3 dimentsio ditu. Eta zientzilariek oraindik ez dute jakin nola demostratu. Tak, tik, tak. 3 dimentsio. Eta nik aurkituko dut hori frogatzeko modua. Eta idatziko ditut ekuazio batzuk hori demostratzeko. Bai, esango bidezu, datorren urtean, edo hurrengoan, azkenean lortuko dut. Denborak 3 dimentsio ditu.